eta behin zoriondu nahi ditugu Irungo emakume eta gizon guztiak, gaur beraien jaiaren egun handian ondo pasa dezaten, baina hala ere ezin dugu aztu 21 urte eta gero oraindik ere jai hau ez dela parekidetasun egoera batean ospatzen eta oraindik ere lan asko dagoela egiteko. Zentzu horretan, uste dut urratsak ematen ari garela, baina uste dut oraindik ere hemen egon beharko luketela ordezkari politiko zenbaitek, hemen egon behar luke herri honetako alkateak, hemen egon beharko lukete Gipuzkoako arduradun nagusienak, hau da Gipuzkoako aldun nagusiak, eta hemen egon beharko luke Urkullu lehendakariak, hain zuzen ere emakumeak eta gizonak berdinak erala baita jaietan ere azpimarratzeko. Txalotu egiten dut urte osoan zehar parekidetasunaren alde lan egiten duten gizon emakumeen emaitza hori, eta ongi pasa dezatela gaurko eguna.